Jakintza metodo baten bidez zalantzak argitzea omen dela esaten da. COVID egoeraren aurrean dena berria izan da, ez dugu metodorik izan. Ziurgabetasun egoera honen aurrean garbi izan dugu pertsonak erdigunean jartzea. Eta halaber bideratu ditugu laguntza ekonomikoak pertsona behartsuenentzako. Baita ere, esan behar da, beldurra oso emozio potentea dela, geldiarazi egiten du pertsona. Eta horregatikan informazioa zabaltzea oso garrantzitsua izan da guretzat. Herri bat informatua askoz seguruagoa sentitzen delako. Baita ere, 24 orduko telefono bat daramat gainean. Bati bat pentsatuz indarkeria matxista sufritzen duten emakumeengan. Gaur, lasaitasun, segurtasun eta konfiantza mezua luzatu nahi nuke, baina baita ere ardura, norberarena eta taldearena eskatu behar da. Dena ondo aterako da, denok ondo egiten baldin badugu. Eskerrik asko.